Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaur astelena da, irailak 30 eta gaurko egunerako bi elkarrizketa dauzkagu programatuta. Alde batetik, Patxi Zabaleta idazle eta politikarioia etorriko da, hauteskundei buruzko balantzea egitera. Eta bestalde, Patxi Urrutia, etxenetako kolaboratzailea ere etorriko da, gaurko eguneko pilpilean onde gai buruz hitz egiteko. Baina, gu momentuz hasiko gara beti bezala gaurko eguneko edukiekin. Gaurko efimeredeekin goaz orain. Gaurko egunez, 1924ean, Truman Capote estatubatuar idazle eta kazetaria ez-fikziozko nobelaren aitzindarietako bat jaio egin zen. Horretaz gain, 1955ean, James Dean aktore estatubatuarra, Gigante edota Rebelde sin kausa pelikuletan parte hartu zuena, autoistripu batean hil zen 24 urterekin. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegun honetan, urriaren 3an, Atarraiako Kulturetxean prefiestas kontzertua eskainiko du Nafarroako Orkestra Sinfonikoak. Arratsaldeko 8etan izango da eta sarrerak 5 euro balioko ditu. Igandean, bestalde, eskupilotako master txapelketa jokatuko da Navarra Arenan. Arratsaldeko 6etan izango da eta sarrerek 20 eurotik aurrera balio dute. Egun berean, igandean, urriaren 6ean, aurrentzako musikala eskainiko da Epa Txiki izenburuarekin Berriogeitiko udalak eskainita Maria de Maeztu Kulturetxean. Arratsaldeko 6etan da eta sarrerak 4 euro balioko ditu. Asgaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara. Nafartarren etxeko erreformen gastua 3 urteetan 14% igo egin dela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Alboan, Santos Indurain Osasun Kontseilariaren hitzak ekarri dituzte portadara. Errentataz gehiegi bizi izan garela dio. Osasunaren partiduko argazki bat ere ageri da, berdinketa lortu zuten atzoko egunean. Bestalde, Carlota Ziganda golf zirkuito handi batean berriz ere irabazle izan dela aipatzen du. Felix Valerio poliziaren azken lan egunei buruzko erreportajea dakar ere egunkariak. Bestetik, urtarrilean pentsioak hilero 2,5 euro igoko liratekela dio medioak. Azkenik, Tenerifeko biztanleria argi gabe gelditu dela azpimarratzen du egunkariak. Diario de Notiziaseko azalarekin jarraituko dugu. Lanbide heziketako ikasleria 10 urteetan bikoiztu egin dela eta Nafarroan 12.000 matrikulazioak gainditzen dituela azpimarratzen du Notiziasek bere titular nagusian. Goiko albisteetan berriz, San Kristobalera 26. martxa egin dute. Bestalde, Aiegin txistorarik hoberena egiten da. Azkenik, San Fermin txikiton egondako dantzei buruz hitz egiten du egunkariak. Oposizio frontalaren apustua UPN instituzioetan aislatua utzi duela dio Notiziasek. Argazki nagusian Osasunaren atzeko partiduko argazkia ageri da. Azkenik, Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendariaren esaldi esanguratsu bat ekarri du azalera. Gara egunkariko portadarekin orain. Etxerat elkarteak egindako protestaren argazki batetik ireki du egunkariak bere portada. Familiarren kondenarekin amaitzea eskatu du elkarteak. Bestalde, Ramon Gonzalo Nafarroako Unibertsitate Publikoko errektoreari eginiko elkarrizketaren aurrerapena ageri da. Medikuntza unibertsitatean egotearen garrantzia azpimarratu du. Bestetik, Bizkaian 3 pertsona atxilotu dituzte emakumeak erasotzeagatik.
Austrian, lehen ministroaren alderdi hau hauteskundeetan gailendu dela azpimarratzen du Garak. Azkenik, alderdi egunean Ortuzarrek estatus berriarekin ziklo berri baten irekierari buruz hitz egin duela argitzen du egunkariak. Gaur, astelena denez, ez dago berria egunkaririk, beraz, Euskal Herria Irratiko webgunearen azalarekin amaituko dugu. Euskal Herria Bilduk urriaren 12an Iruñean ekitaldi politiko nazionala eginen duela azpimarratzen du irratiak bere webguneko titular nagusian. Bestalde, aiegin txistolarik onena egiten dela azaltzen du ere komunikabideak. Azkenik, behatokiak euskara murrizteko Enrique Maiaren asmoen kontrako idazkia aurkeztu duela zehazten du webguneak. Az gaitezen Barañaingo albisteekin. Informe tekniko batek Iruñe eta Barañainen mugak argi ditzaten eskatzen du. Ipar etxabakoitzeko urbanizazioko obrak direla eta sortu da eskari hau. Bestalde, Lakuko kuboa kentzeko lanak hasi dira 15 urteren ondoren. Horretaz gain, Barañain pentsio duinen alde atera da kalera. 10 pertsona bildu ziren udal plazan pentsio eta zerbitzu duinen defentsan. Azaroaren 10ean izanen diren hauteskunde orokorren harira, hautesle errolda jendaurrean ikusgai jarriko dute kontsultatu ahal izan dadin. Kultura arloan, gaur hasten da udazkenero euskararen astea. Igandera arte, adin guztietarako 11 ekintza izanen dira herri osoan zehar. Herrigunean mural margoketa tailerrarekin emango zaio hasiera. Bertan, arratsaldeko 5 aurrera txapak egiteko aukera ere izanen dute gerturatutako aurrek, doako merendu batekin batera. Gaztetxeak diseinuaren inguruko tailerra eta txanaren bertso sariketa hartuko ditu astearte eta ostiralean. Asteazkenean, taloak egin eta dastatzeko aukera paregabea eskainiko dute Haizea elkartean. Eta ondoren, Lagunaken Norvegiako fiordoetako eskia mintzagai izanen da Ipe Lizarragaren eskutik. Ostiral eta larunbatetako jaialdiak Udal plazako eszenatokian gauzatuko dira. Eta larunbatean, Udal plazako kontzertu ez gain, euskaraokea eta pintxo dastaketa egonen dira Txalaparta elkartean. Azkenik, herriguneak itxiko du astea, 2 filmen proiekzioarekin. Hau bukatzean, ilustrazio lantegia egingo da urriaren 16an liburutegian 6 eta 10 urteko bitarteko haurrentzat, eta horretaz gain, Beibideko Andere Xuriak taldeak kontzertua eskainiko du urriaren 3an, udaletxeko erabilera anitzeko aretoan, arratsaldeko 8etan. Beriainen, bestalde, mankomunitateko gizarte zerbitzuek helduentzako zentroa ireki dute. Inguruan dagoen bakarra da eta bertako pertsonen autonomia eta bizi kalitatea mantentzea eta hobetzea dira bere helburu nagusiak. Antsoaingo zonaldean, albiste nagusia Navarra Suma gizarte zerbitzuen buru izango dela da, PSN-ren laguntzari esker, nahiz eta hasiera batean hautagaien artean berdinketa zegoen. Goazen orain Arangurenera. Aranguren Ibarriko oinarrizko gizarte zerbitzuen informazio buletina atera dute irailean. Buletin honen berritasunen artean, nabarmentzekoak dira enplegu planeko lanaurreko tailerrak eta profesionaltasunez ziurtagarien ikastaroak. Haurtzaro eta familia arlorako eskaintzen diren ludotekak, ikasleentzako laguntzak eta gurasoentzako liburuen mailegu zerbitzua, baita berdintasun arloko ikastaroak, itunak eta emakumeenganako indarkeriaren kontrako kontakizun laburren lehiaketa. Gainera, beste zerbitzu eta jarduerak ere eskainiko dira. Hala nola, podologia zerbitzua, aholkularitza psikologikorako zerbitzua, kontsumoari buruzko aholkularitza zerbitzua, helduentzako oinarrizko formazioa eta jantoki osasuntsua. Bestalde, Irulegin auzolana egin zen pasaden larunbatean mantentze lanak eta Burdinaroko herriskako harresiaren indusketari jarraipena emateko. Bukatu dezagun Iruñeako berriekin. Amaia Aizkok Iruñeko udaleko zinegotzi kargua utzi behar izan du. Iruñeko udaleko Euskal Herria Bilduko zinegotziak kargua utziko duela iragarri du Koalizio Subiranistak Twitter bidez. 11/13 sumarioan fiskaltzarekin adostutako akordioaren ondorioz 3 urtetarako inhabilitazioa ezarri zitzaion. Bestalde eta hauteskundei begira, 151.472 pertsona daude Iruñako hautesle erroldan, eta hala nahi izan ez gero, kontsulta egin daiteke.
Amaitzeko aipagarria da asteburuan ospatutako San Fermin Txikitoren arrakasta. Eguraldi onak eta publikoa guztiari zuzendutako ekitaldiek Alde Zaharreko kaleak bete zituzten. Duguna dantza taldeak adibidez, egun handian jendetza batu zuen ezpata dantza erakustaldiarekin. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera, uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gaurko eguneko elkarrizketatuei paso emanen diegu, lehen esan bezala Patxi Zabaleta eta Patxi Urrutia dauzkagu gurekin gaurko egunerako. Kaixo guztioi, gure lehenengo gonbidatoa Patxi Zabaleta da, idazlea eta parlamentarioia eta gaur egungo hauteskundeei eta panorama politikoari buruz egitera etorri da. Arratsaldeon, Patxi. Berdin zuei ere. Zer modu zaude? Ongi, San Marko. Ja pixkat igual elkarrizketerekin hasteko gogokin. Bai, baina ongi nago. Orduan, zuek galdetzen duzuen arantzuteko prest. Primeran, pixkat elkarrizketaria hasiera emateagatik, aurreko hilabeteetan tentsio puntu handia egon da panorama politikoan, alderdien artean egon diren ikamikak direla eta nola bizi izan duzuzuk azken hilabete hauek? Politikari dagokionez urrutitik, alegia ikusten dut, arduratzen nau, politikaren arra barruan daramagunok ezin dugu inoiz hori alde batera utzi, baina urrutitik eta lasaitasun osoz. Pena pixka bat eman zidan azkeneko hauteskunde orokorretan, eta lehenagokoetan ere, abertzalegoak lehen izan duztako ordezkaritza Nafarroa bai sortu zenetik galdu izana, horrek pena ematen zidan, baina orain ere badaude aukerak eta orain ere eskuratu liteke berriro. Zergatik uste duzu iritsi direla politikariak berriz ere hauteskundeak egiteko egoerara? Zer gertatu izan da? Nik uste dut arrazoi bat baino gehiago badaudela. Baina esateagatik labur-labur esango nituzke bat, zalantzarik gabe, esate baterako alderdi sozialista, estatuko handiena izan da, pixka bat horretan eragina duten indar ekonomiko eta sozialek, enpresarialek, nola besteek, nola edo hala eragotzi nahi zutelako, oztopatu nahi zutelako Podemos gobernuan sartzea. Eta zalantzarik gabe, naiz eta besterik esan izan zuen, alderdi sozialistak horreri men egin dion. Bigarren gauza bat da baita ere bere koikeria. Usteak edo beren arrotasunak eraman ditu egoera horretara. Hori da jendeak gehienak kritikatzen duena.
Baina badago beste arrazoi bat ere, oso gutxitan aipatzen dena, eta nik uste dut egon litekena beren kalkuluetan. Eta da, hauteskunde hauek errepikatzea, ongi datorkie itxura batean, alderdi sozialistari eta PPri. Alderdi sozialistari, orain Mas País edo Errejonen alderdi berri hau sortzeko bidea eman duelako, eta horrekin Podemosi kalte edo gutxienez zauri handi bat egiten diolako. Bazekien Sánchezek Errejonek erabaki hori hartuko zuela, edo uste zuen hori, nik uste dut hori ezin direla ukatu, hori itxura guztien arabera horrela izan du da. Beraz, badute ere halako prestatutako orearen irudia, eta hori izango litzateke hirugarren arrazoia. Beraz, indar ekonomiko eta politiko sakonek, alderdi sozialistaren eskuina, Felipe González, horiek guziak, baina baita ere enpresariak eta horiek guziak, bultzatu dutela horretara. Bigarrena, hori komeni zaielako alderdi sozialistari eta PPri, eta neurri horretan, nolabait esateko, berekoikeria lehenetsi dutelako, erabili dutelako beste edozoren aurretik. Eta hirugarrena, zalantzarik gabe baita ere, egondu delako hemen halako trikimailu bat edo maniobra bat guzti horretan errepikatuz hauteskundeak kaltetzeko indar politiko bat edo beste, baina agian ez dira horrela aterako, ikusi egin beharko. Ikusi beharko dugu. Bizkat gaiaz aldatuz, uste duzu hainbeste aldatu dela panorama politikoa azken urteetan, batez ere adibidez eskuin muturraren sarrerarekin? Nik uste dut egoera politikoa ez dela hainbeste aldatu, eta esango nuke are gehiago eskuin muturra beti egondu da politikan Espainian. Hain zuzen ere, PP alderdian beti egondu da eskuin muturra, eta ez nola nahi, egondu da agintzen. Eta berak izan du dituen agintari batzuk, esate baterako Aznar bera, edo Maior Oreja eta horrelakoak, eskuin muturreko peto-petoak dira, politikari peto-petoak dira. Beraz, nik uste dut eskuin muturra, kasu honetan, Vox, lortu duelako azkenean ordezkaritza berea izatea. Behar bada, bultzatu zuten batzuek baztarrean utziz. Aznar eta horrelakoaren ibili zen bere Rajoyren kontrako jarrerekin, baina orain bazterrean utzi dute. Baina nik uste dut eskuin muturra sartzea ez dela kaltetan. Ez da kaltetan ezkerrarentzat, ez da kaltetan batez ere gizarte osoarentzat. Orain ageriagoan daude. Eta ageriagoan daudenez gero, zuzenago badago beraien aurka lehiatzea edo beraiek behar den tokian jartzea. Beraz, aldatu da itxuraz, baina ez da aldatu edukiari dagokionez. Eta eskuin muturrak ez du beldurra ematen, hemen Voxek ez du beldurra ematen Vox bezala, baizikan beldurra ematen du beste alderdietan duen eraginarengatik. UPNek, Nafarroan, beraientzat zori txarrez, askotan defendatu ditu eskuin muturreko jarrerak. Ez bakarrik eskubide zibilei dagokionez, abortoa, dibortzioa eta horrelakoak, horiek guztiak defendatu ditu UPNek eskuin muturreko alderdi bezala jokatuz, baizik baita ere ultraespainolismoan eroriz, kontra esan osoan, bere izaerarekin, abertzaletasunaren kontra, euskararen kontra eta horrelakoetan, UPNek izan du ditu eskuin muturreko jokaera. Naiz eta, boto ematen dioten asko eta asko, gehienak, ez diren horrelakoak. Lehen aipatu duzun bezala, hauteskunde berri hauek ikusten denez, PSOE eta PPri hobetzea emango litzateke. Horregatik antolatu dituzte, horregatik deitu dituzte, baina agian, politikan askotan gertatzen den bezala, ez da horrela gertatuko. Orduan, emaitzak antzeko parezido izango liratekeela uste duzu? Nik uste dut oso antzekoak izango direla, bai.
bai Estatuan eta baita ere Nafarroan. Agian pixka bat egingo du gora bat bakarren batek, beste pixka bat bera, eta hauteskunde hauek deitzeko izan den arrazoietako batean ikusi egin beharko da Podemosek eta Mas Paisek nola banatzen duten beraien ordezkaritza edo ea Mas Paisek bozkak kentzen dizkien Ciudadanoseri edo bai zerari edo alderdi sozialistari. Gogoan izan behar da hor dauden galde ikurrak ez direla asko. Esate baterako badirudi Ciudadanos eroriko dela edo gain behera hasiko dela noraino eta zenbat hori da bat. Bigarrena badirudi Podemos eta Mas Paisek elkarrekin banatuko dutela orain arte zeukaten ordezkaritza zenbat eta noraino hori da bigarren galdera ikurra. Eta hirugarren bat izango litzateke besteetan ere honek izango duen eragina eskuinaren zatik eta horretan eta bat eta beste. Beraz, nik uste dut garrantzitsua dela hauteskunde hauetan nortasun osoz abertzaleok abertzale bezala, ezkerrako sentitzen geranok ezkerreko bezala, aurrerakoi garela uste dugunok aurrerakoi bezala, gure bozka ematera joatea. Eta nik horretarako deiera egiten dut, eta uste dut Nafarroan guztiz garrantzitsua dela baita ere, ordezkaritza berri bat izatea. Aipatu duzun bezala, Mas Madrid alderdia, baina horretaz aparte beste hainbat alderdi berri aurkeztu izan dira azken aldian. Uste duzu, hainbeste alderdi politiko egonda hilabete hauetan zehar, zatik eta are eta gehiago nabarmen egin dela bankadetan? Beti gertatzen da, aurkezten diren asko eta asko izaten direla gero ordezkaritza lortzen ez dutenak. Eta nik uste dut orain ere hori gertatuko dela, eta behar bada ordezkaritza horrek izan lezake aldaketaren bat, nik itxaro dut izatea gainera, baina ez da inbestekoa izanen. Segituko dute beren tokia eta beren bipartidismoa bilatu nahian, orain arte bezala alderdi sozialistak eta PPek saiatuko dira Podemos eta bere aldetik Ciudadanos eta horrelakoak beren ordezkaritza azitzen, baina ez da inbestekoa izanen aldaketa. Aldaketak izango dira, esate baterako galderatan dago, Nafarroan abertzaleok lortuko dugu ordezkaritza, horretarako lehenago EH Bildu gelditu zen 200 botora, hori da aukera, eta nik uste dut lidergo hori onartuz Bildu egin beharko genukela, elkartu egin beharko genukela indarra abertzale edo hautatzaile abertzale guztiok edo gehienok, eta hori bai, eskubidea dute denek aurkezteko, baina ni ez naiz eskubideez ari naiz zer den komeni dena edo zer den posiblea eta zer den ahalbidezkoa. Orduan, horregatik handenerengatik galderak ez dira ere hainbeste, galderak dira zehazki, esate baterako Nafarroan, ia senatua jokatzeko biderik izango ote den ikusita lehengo aldietan aldaketa bezalako aukerek porrot egin dutela eta ez direla ongi kudeatuak izan du, badirudi ezetz, badirudi senatukoa galdutzat eman behar dela eta eskuinak aterako dituela 3 senatari, naiz eta boto gehiago dauden beste aldean, sakabanatuta. Eta kongresurako berriz galdera da bat, ia EH Bilduk lortuko duen lehen hain gutxi falta izan zitzaion ordezkaritza. Beste tokietan ere gauza berdintsuak gertatzen dira. Esate baterako Navarra suma izan zelako, gero saiatu dira Estatuan Espainia suma edo Basko suma edo lakoak egiten. Eta saldu dute, gezur bat, saldu dute Navarra suma izan du dela arrakastatsua, izan du dela lorpen bat, exito bat izan du dela. Gezurra da, ez da horrela izan du. Galdu egin du, UPN eraman du ezerrez izatera, irrelevantziara. UPNek ez dauka agintaritzarik, ez hemen da, ez Madrilen. Ez du ezertarako balio, UPNeri eman zaizkion botoak ez dute ezertarako balio.
Eta hori gertatu zaio, hain zuzen ere, Navarra suma egiteagatik. Gelditu da, 136, 137 bozkarekin, ordezkaritza 140, baina hautesleak 136, 137, eta UPNek askoz ere gehiago izan du zituen bera bakarrik. Beraz, momentu honetan, datozen hauteskundetarako galderak zein diren zehazki aztertu beharko litzateke. Nik uste dut, erantzuten hasita, Mas País, PSOE-ren tresna bat bilakatuko dela. Lehenago, PSeren estizioak izan dutakoekin, hainbestetan gertatu den bezala, orain Podemosen estizioekin egin nahi luke gauza bera alderdi sozialistak. Beraz, hor ez dago berrikuntza handirik, baina izango du bere eragina beste partiduen ordezkaritzetan. Nafarroan, azkenean, galdera da, Kongresurako lortuko du bere ordezkaritza ateratzea EH Bilduk. Oso garrantzitsua litzateke horrela izatea. Bai, Nafarroaren irudi politikoa aldatzeko berriro ere, Nafarroa bai sortu zenean lortu zen bezala, eta baita ere etorkizunean Nafarroak bere anistasunaren irudia berma dezan baita ere Madrileko gortetan. Gero ezkerrari, aurrekoitasunari eta baita ere jende xehearen eta gizartearen gehiengoaren interesei hori konbeni zaielako. Euskal Herria Irratian egindako elkarrizketa batean, azaldu zenuen nola Geroa Bai eta EH Bildu hauteskundetara elkarrekin aurkeztu beharko liratekeela. Akordio hori egitea posible dela uste duzu? Posible litzateke eta posible zen, baina badirudi bakoitzak bere bidea hartu duela eta bere bidea egiten ari dela. EH Bilduren kasuan apustua da lehenago falta izan zituzten boto apurroiek gehitzea. Geroa Bairen kasuan apustua da zalantzarik gabe beren nortasuna azaltzea, beren izaera nolabait jendearen aurrean berriro ere defendatzea utsunerik egin gabe edo nolabait esateko beren aurpegia ere agerian gelditu dadin, baina jakina. Ordezkaritzarik gabe bakarrik hori izaten da hauteskunde kanpainako eta hauteskunde denborako kontua. Eta gero, senatuaren goraberan lehen jasandako edo sufritutako porrota behin betikotzat eman eta hor uzten dute alde batera baztertua posibilitate hori. Pena bat da, pena ikaragarria. Zergatik ez zen aurrera joan aldaketa, nik uste dut besteak beste ez zutelako beharraina sinetxi hori antolatu zuten alderdiak, ari naiz EH Bilduz, ari naiz Podemosez, ari naiz Geroa Baiz eta ari naiz Izquierda Ezkerraz. Esate baterako, ez zituzten bozkak bidali etxetara. Eta hori bihurtu da hemen, ez luke horrela behar, baina hori bihurtu da ohitura bat. Badirudi denok bozka eskuan dugula joan beharko genukela bozka ematera. Ez luke horrela beharko, ez da horrela beste toki batzuetan, ez da horrela Frantzian, ez da horrela toki askotan, baina hemen alderdi nagusiei hori konbeni zaie eta hori bihurtu dute ohitura. Eta orduan ohitura hori kontuan hartu behar da, ez dago ohitura hori aintzat ez hartzerik eta hori egin zuen aldaketak. Baina horrela eta guzti izan da ere, senatukoak badirudi galdutzat eman behar dela eta kongresurako posibilitatea berriz oso erreala da, egiazkoa da, egikaritu litzateke beharrekoa eta litzatekeena eta hor dago. Beraz, nik uste dut EH Bilduk 50.000 bozkatera zituen, Geroa Baik 23.000, lehenagokoetan Geroa Baik 13.000. Horrez dago posibilitate bat besterik. Lidergo hori aintzat hartu, onartu eta bultzatu behar diren akordioekin, alegia esate baterako, naiz eta EH Bilduko izan hautagaia, badirudi Bel Pozueta izango dela,
eta ez da hautagai txarra, baina akordioren bat egon beharko luke, gero mintzatzen denean, gero bai ere aipatzeko edo, gero bairen ekimenak aurrera eramateko edo, baina posibilitateak horiek dira, bat bakarra, EH Bilduk ordezkaritza ateratzea, eta hori jendeak kontuan eduki behar du. Hauteskundeak egin eta gero, nola uste duzu eragingo luketela emaitzak Euskal Herrin eta batez ere Nafarroan? Hemen jokatzen ditugun apustuak asko dira eta oso ezberdinak, baina aipatzeagatik bakar batzuk esango nuke, lehendabizi. Hemengo eskubideak ezin daitezke defendatu Navarra Suma bezalako indar batekin. Hemengo eskubideak, Nafarroaren eskubideak, Nafarroaren eskumenak defendatu behar dira noren kontra, Madrilen kontra. Madrile izan du da beti eskumenak kendu dizkiona Nafarroari, eta Madrile da eskumen horiek ukatzen segitzen duena. Orain bertan, poliziaren lege forala dela eta Madrilek, alderdi sozialista, hango gobernuan egonda, ipini du edo jarri du elegite bat epaitegi konstituzionalean. Orain dela bi legealdi, 18 elegite jarri zituen, orduan onartu genituen lege eta erabakien kontra. Lehengo legealdian gutxiago izan du dira, oso gutxi izan du dira, 2 edo 3, ez daukat orain gogoan zenbat. Baina orain dela bi legealdi 18. Eta orain ere, azkeneko orain jarri berria da, lehengo legealdiko lege baten aurka. Beraz, Madrilen kontra, eta Madrilen kontra zer egingo du, bere barruan zentralismoaren ikurra den alderdi bat daukan Navarra Sumak, ezerrez. Navarra Sumak ez du balio Nafarroako eskumenak defendatzeko. Esan dudana oso larria da, baina berriro errepikatuko dut. Navarra Sumak ez du balio Nafarroako eskumenak defendatzeko. Eta gainera bere barruan dauka horren kontrako arrazoi nagusia. Beraz, hemengo erabakiak eta hemengo eskumenak defendatzeko. Baina bigarrenik, Nafarroan ez dira bakarrik eskumenak defendatu behar dira baita ere jendearen premiak, jende normalaren, gehiengoaren eskubideak, eta horiek defendatzen dira batzuetan beste euskaldunekin batera eta beste askotan Aragoiko herritarrekin, Andaluziako herritarrekin da guzti horiekin batera. Eta horretarako ere oso garrantzitsua da bertan egotea abertzale garenon ordezkaritza bat. Abertzaleok elkar hartu ezkero ordezkaritza izango genuke eta momentu honetan ez luke gertatu beharko, orain dela hilabete batzuk gertatu zena eta ez behin baizikan 2 aldiz. Patxi, pixkat elkarrezketari amaiera emateagatik, azaroan hauteskundeak ospatuko dira. Emaitzak gehiengo absoluturik daukan partidurik ez balego. Eta horren berriz ere akordioak bilatu beharko balute. Eta alik eta ere akordioalik ez balute lortuko, ze goretan egongo inateke? Nik uste dut horrek jendea izugarri ireinduko lukela, asarretuko lukela, eta hori uste dut ez dela gertatuko. Orain gertatu baldin bada, lehen eman ditugun arrazoietatikan, 3 arrazoi horietatikan, agian hirugarren bezala eman dugu, baina ez da txikiena. Hauteskundeak berriro deitzea izan du da baita ere alderdikeriaren estrategia bat. Podemosik kalte egiteko, Ciudadanos goiti bera bidaltzeko, eta horrelako arrazoiengatik jokatu dutena, ez bakarrik alderdi sozialistak ere bai, baina baita ere alderdi popularrak. Alderdi popularrari ere, itxura guztien arabera, konbenizitzaion errepikapen hau. Agian etzaile ongi aterako, baina horregatikan egin dute. Eta beraz hori berriro egingo balukete oso agerian geldituko litzateke. Zer egin behar dute? Begira zagun zer gertatzen den beste tokietan. Austrian izan du dira eranegun hauteskundeak. Zer egingo dute gehiengo osaz badu ateratzen alderdi batek? Egingo dute koalizio bat. Zer egin dute Italian?
Orain dela, 2 edo 3 hilabete, hautsi zen, gobernuan zegoen koalizioa eta egin zuten beste koalizio bat. Eta orain arte gainera, elkarren aurka, etsai eta arerio sutsu izan du diren 2 alderdiren artean, Bostizarrak eta Alderdi Demokrata. Biak, egia esan, ezkerrekoak. Biak Podemos eta Alderdi Sozialista bezala. Eta biak bakoitza bere aldetik aurkeztu eta gainera elkarren aurka aritu direnak urtebete eta erdie. Eta zer egin dute? Koalizio bat. Eta koalizio hori egiteko aste bat nahikoa izan dute. Zer ari zaigu esaten Sánchez? Sánchezek esaten duena koalizioataz da politikaz ez jakitea. Edo arrokeria haundiegia izatea. Zer egin beharko lukete? Koalizio bat, beste guztiak egiten duten bezala. Badaudela salbuespenak, bai, Portugalen edo Dinamarkan badaude. Eta zergatik daude? Hor dauden alderdiei hori konbeni zaielako edo jokaera hori aukeratu dutelako ez batek, baizikan biek, baina normala zer da? Normala da koalizioak egitea. Eta gero, azkeneko bere adierazpenetan esan zuena Sánchezek ez lukela lo ongi egin, gotalako gauzak, uste dut ez direla onargarriak eta gutxiespen bat, mesprezu bat direla jendearentzat eta jendeak pentsatzen duenarentzat. Oso erresa da, bestek egiten dutena, egin behar da hemen ere politikak bere arauak eta bere erreglak baditu. Patxi, mi esker gaur hona etortzeagatik eta komentatu duzun guztiagatik. Espero dugu jendeak ere pentsatzea esok esandakoan eta ikusiko dugu azaroan nolako emaitzak lortzen ditugun. Eskerrik asko zuei eta bai Xaloa telebistari eta bere entzulegoari nahi duzuen arte. Esan bezala, hemen dugu gure kolaboratzailea den Patxi Urrutia gaurkotasunezko gaiei buruz hitz egiteko. Arratsaldeon. Baita zuri ere. Zer moduz? Ongi. Aste buruz zoragarri izan dugu, gaur ere egun ikeragarrizko eguna harritu du, oseak ongi. Ja, udazkenean sartuta? Baina udatik ere badugu, zer hartu eta udako bero handi horiek ez ditugu pairatu behar, oseak ongi. Dena den, udazken hau badator nahiko potente, ez? Baditugu berriz hauteskundeak, azaroaren 10ean. Uste dut azken boradan gehienak ere potentea direla, zainetik kontutan hartzen badugu, hori dela 2 urte justu, etzi dela 2 urte gertatutakoak burura ekartzen ditugunean, oraindik ere harrituta gelditzen gara, zen horako gauza gertatu ziren Katalunia aldean, referendum famatu delako gure, Espainiako Guardia Zibil eta Polizia guztiak ez ziren gai izen uren mozteko, eta jendearen borondate argi irakutsi, indarrez irakutsi zen, oso arrakastatsuak izan ziren egun haiek, gehien bat demokraziarentzat, non irakutsi zen jende batzuk nahi balin badute, herri batek nahi balin baditu bere eskubideak eskuratu, zertarako gai den ikusi zelako segun hortan, horilakoak ez dira egunero gertatzen, baina, orain dela 2 urte gertatu ziren eta erakaspen pila bat ere ateratzen alditugu horretatik. Eta horrek aldatu zuen pixkat egoera, ez? Hortik aurrera, ja? Erabat aldatu zuen egoera eta, kusi genuen gainera. Eta kusi genuen, egoera aldatu zela, baina kusi genuen berze gauza bat ere. Estatuak bere indar errepresibo guztiekin ere, momentu batean atzera egin behar duela, baina, hor ikusi zuela galduta zegoela etzekila nora jo, erabili zuen, erabiltzen dakien, holako egoeretan erabiltzen dakien tresna bakarra da errepresioa. Eta, geroztik izan ditugu, horko parlamentario, presidente, europarlamentario, horien denen prozesuak, hor izan ditugu errepresioak, kartzelak, eta, argi irakutsiz, demokrazia eskasa dugula Estatu Espainiarrean, eta, galduta ikusten dutela bere burua, beti podoreak erabili duen tresna erabiltzen dutela, eta hauek ere, hau da, errepresioa eta Guardia Zibila. Guardia Zibila gainera errepresio munduan, sari berezi bat mereziko luke. Azten bakinen saria banatzen, zerengatik hor beti
nagusi eta nagusi izan da. Beti Guardia Zibilak izan dire oso bortitzak eta fuerteak eta egun hortan ere horrela erakutsi zuten. Eta duela aste bete, edo duela gutxi, beste 7 atxilotu izan dira, ez? CDR-ko kideak? Bai, horien kontra egin beharreko epaitza edo erabakia, epaiketarren erabakia oraiz autu beharra da. Eta nola badakiten zein, eta badakigu denek zein nolako erabaki izango den, nahiz eta, zenbat urte edo zenbat egin direnez, baina zafratuko dituztela azkar, behar zuten argudio gehiago, eta horretarako beste tresna bat ere bilizuten komentatzen ez dena. Eta da, orai dela egun batzuk hor izan zutela urte judizialaren irikiera, eta hor egon zen erregea, eta hor egon ziren juzgadoko nagusi guziak edo jauntxo guziak mezu bat bakarrik erarazteko, hemen ebazpena bat dela edo bestea dela, zuek onartu egin behar duzue. Erranez, emango dizuegu, baina zuek eskertu egin behar gaituzue zuei buruan kristianostiak emategatik, ez? Eta hoi da egin dutena, eta gainera ez du ez buruik, ez belarrik, lehenengo gauza sumarioa isilpean dago, baina hemen periodiko guziak, eskuineko periodiko guziak informazio guzia daukate. Ez dute duintasunik, ez dute errespetatzen podoreen banaketa, ez dute deus. Erabiltzen dute, ari dire epaitzen erabakie hartzen edo gizarteratzen epaiketa gertatu baino lehen. Zergatik hau dena dire terroristak ez da izer, eta bakizer, eta ez zaie ez da txupatxuz bat batzi duten nik ere leporatzen. Ez dute inolako deliturik egin, baina susmoa nola izan daiteken, ikeragarria da hor podere judiziala ez existitzen, podere judiziala, podere politikoaren menpe dago, eta ez du egite eta justizia, zerbait balime dago gure gizartetik urrun, hori zen justizia da. Epaileak bai badire pilaka, eta Palazio Justizia erten duten olako etxeak ere bai, baina justiziarik inon ere ez, eta hortxe ikusi ditugu, eta sartu dituzte kartzelera, ez dakigu orain zer den, baiziken eta bakarrik eskuineko prensak erranduena, nahiz eta sekretupian izan, bosta xola zaie, baina nonta jendean gainatzen duten biztertean eta telebista berezko duten biztertean, lasai eta eroso mugitzen dira. Eta uste duzu honek eragina izango duela azaroko hauteskundeetan? Zalantzarik gabe. Ezke, gero, zein izango diren, oia da bertza gauza bat, ez? Baina eragina seguru izango dutela. Horrelako gauzak edo alde edo kontra, nolabait ere, izkiniak ere inarrosten ditu, eta hor zer gerta daiteken ez dakigu. Segun zen nolako percepzio izaten alduen edo zen nolako komunikazio egiten zaion gizarteari, zalantzari gabe zenatik. Baina, badakite non eta nora duazin eta ze tresnak erabiltzen dituzten, bidezazu, gero ez dute deus errespetatzen. Gogoan bali maduz hauteskunde gauean, hori dela 2 urte egin ziren hauteskundeien, sueko hau atrazelaik Sánchez atrazenean, beraien egoitza nagusiaren aurrean zen horako joa ziren. Con Ciudadanos no, con Podemos sí. Zuten jendeak beraien boto emalea, beraien militanteak eskatzen zuten, gero pastu dire, ez izen bat hilebete, eta jendeak eskatzen zuenaren kontrakoa egin dute justu berberak, horrengatik edo zen gauz gerta daiteke, zerrengatik, ez da errespetatzen, ez da emandako hitza, ez da filosofia, ez da deus ere hemen, bertze interes batzu badaude nonbait, eta horren atzean gainera daude diru interesak, eta gero IBEX 35 agintzen duena, eta azken finean hemen agintzen dutenak hoixe dire. Ikusi dugu orai ere gobernua osatzeko aukeraren inguruan izan den eztabaidan ere IBEXek muturra sartzen erranez horrelako paktuak ez zituztela nahi, eta betziak nahi zituztela, hori dire beraiek horrelako gauzak erabakitzeko, hasten errandu dena, demokrazia kalitate eskasekoa da, eta edo zen gauz gerta daiteke horrelako egoera batean. Eta uste duzu jendea nekatuta dagoela? Jendea pixket aspertua, jendeak erten du bai aspertuta gaude, baina gero egiten dute justu edabide handietan erraten dituzten astakeri guztiak horietan sinesten dute eta horien alabera mugitzen dire. Hor badago kontradizio badaude, jendearen nahia denek aldarrikatzen dute, baina gero ez da hain argia agertzen, zengatik boto ematera gaten dira,
gehien bat eskuinak hor daude buru belarri Podorioren parte bat hartu nahi dutela, eta, bueno, zenbaitzu bai aspertu dira, baina, azken finean da, egun bat ez botu ematera joatea, horrek erran nahi du, egunero egin behar bazituzten postordu lan gehiago gizartearen alde, behar bada aspertu izango ziren, baina horrelako egoera batean, ez da nekatzeko, telebistan aspertzen direla beteko mezuak entzuten, aski dute berzi irrati txikiak eta telebista txikiak agertzea, horre ere mezu desberdinak agertzen direlako. Baina Podorioak kontrolatzen dituen eta Madriltik eta etortzen diren edabide zabal, edabide importante edo handioiek, horiek erraten dutenarekin egon daitezke aspertuta, zergatik egunero errepikatzen duten mezu berdin zoritxarrez, horiek erraten dutena betetzen dute gero, inbertzea jendek eta emaitzak gero ikusten ditugu nolakoak izaten diren. Ez duzu uste jaitsiko denik parte hartzea, orain azaroan? Gauz horien inguruan ez dut ideik ere zergatik hor periodikoetan agertzen dire, inkestak aurta, baina segunta zer inkesta irakurtzen duzun gauza bada, berz inkestak justu kontrako erraten du, azken finean egun hortan zer gertatuko den kusiko duko, baina gu dakikuna, eta ni dakidana da, denek dakitena, hau da. Edabidek markatzen dutela hor kristuin pisua, eta hor dagoela metodorik errexena botuak eskuratzeko, eta metodo horiek, eta bitarteko horiek daude IBEX 35ko jendeen eskutan. Eta horien mesedetarako ari diren partiduetan. Klaro, azken finean PPek izin du kristuin kanpaina, zuek animeleko kanpaina. Kusiko dugu zenolako dirutza baduten hori gastatzeko kanpaina Ciudadanosek. Eta baita Vox ere. Zergatik horiek ere paperezko gazteluak dira. Eta edabidetan egunero agertzen badira, badute gero nolabait ere parte hartzeko aukera gehiago. Baina kusi behar da zenolako laguntza ekonomikoa dituzten, zenolako interesei erantzuten dieten, eta laguntza bari dituzte, boto asko ateratzen halko dituzte. Baina oketzen badieze, hauek ez dute militantziari, gero etxe lagunen gana joateko eta aritzeko boto bilan. Hauek edabideen bitartez egiten dute, bertze taldetxo batzuk, berriz dena bertzegiz egin behar dute, edabideetan agerture egiten ez direlako. Eta uste duzu bozkatzen duen jendeak aldatzen duela, nori botoa eman, edo mantenduko dela? Ez, pentsatzen dut ere izango direla denetek izango dela, denetek izango da. Baina, ez dakit, ez nahi zortan oso jaioa hauteskundeko gai horietan, baizik nengatik, nire beti muitu nahiz, bertzen mundu batzuten, importante izaten da, jendeekin egotea, jendeak konbentzitzea, batekin eta bertzeekin solastea, eta hanta hemen eztabaidatzea, ez? Bestalde, orain bai sartu dela nahiko potente, klimaren inguruko eztabaida hau, ez? Larrialdi egoera... Bai, hoi ala da, behira, guk mundu unten animeleko arazoak ditugu. Baina, telebistaken loakartu egiten gaituztet, ez ditugu bere maneran ikusten, bere maneran aztertzen. Guk gaur gure etxea dugun mundua xehatzen ari gara. Eta mundu hau gainera desegin egingo da, baina ez naski urteen podorioz baizik, eta gure jarreraren ondorioz. Eta hor gertatzen dena da, hainbertzezu, pentsazu lurpetik kentzen dituzten zenbat tona, zenbat milioi eta milioi kendu dituzten lurpetik. Edozein momentuten horrek beharko du bere leku harpatu. Elementala da. Karo, edozein gauz gerta diteke, gero ari gara ikusten, hor nolai diren glaziarrak desagertzen o urtzen. Horrelako gauze, gota fria, hemen ere ikusten ari gara ondorioak, azkeneko ondorioa zeintzuk diren, ez? Eta gara, hoi dena tartean izaki, baina badugu bertze gauza bat ere horren onduan dagoena, eta daira gerrak eta armak. Eta ez gara konturatzen, telebisten podorioz ere, ez gara konturatzen zenolako eragina duten gure bizitzan horrelako gauzak. Ikeragarria da, gertatzen dena, bidezazu, Amerikarrak adibidez, Afganistanen badara mazkite orai azkeneko bolada, 7-8 urte gerra batean murgilduak. Gainera bomba botatzen dituzte, zenbaitetan ezkontza bat dagoenean, bataio bat dagoenean, eta bataioen erdire edo ezkontza erdire botatzen dituzte bombak. Eta hitzen dituzte inbertsa jende. Eta gu hemen, hain bakezaleak,
hain etaren kontra egon behar genuenak zeren, eta, bueno, pues, horiek hil egiten zuten, han ehunka hiltzen dire, eta ez da ezer pasten, eta bakezale guztiak isilduak. Nonta beren nausi ekonomikoen interesak ez diren, eta hemen gainera Euskal Herrian arma hori fabriketzen, ara tigortzen hangoak hiltzeko. Ez dizoi, baina zer demonio, ze nolako gizarte edo, ze baloreak defendatzen ditugun edo, ze alternatibak eskaintzen ditugun. Hau dena oso ongi aztertu beharra dago, baina bertze mundu batean sartuta eta bertze egiazko printzipioak gure ganatuz eta hoien inguruan egiazko eztabaida eginez. Oraintxe bertan, Herenegu Gasteizko kartzelian 5 hildako izan dira aurtengo urtean. Ez da zer pasten. Eta 5 persona. Baina, estatuaren menpe zeudenak. Eta estatuak ez ditu babestu. Eta estatuak garen norapait kolaboratzaile izan da horien hilketetan. Ez da zer txopasten. Ez que errateko hau da dena, errateko nola, askotan animeleko azterketak egiten ditugu, eta gero, bueno, pues, utz egiten dugu inbeste guztetan. Eta orai ere, klima aldaketa honekin ere bai, nik beldur dut, bueno, oso ongi lehenguan izan ziren manifak, Kandela Unbetekoa Iruñen adibidez oso ona izan zen. Jendetsua, indartsua oso ongi, ez? Baina gero, horrekin zer nor dago gibeletik, zerengatik gauza hauek egun beteko loreak dire, ala urte guziko uztabiltzen dugu hortik. Hoi da importantea dena, orai, sakondu egiten dire taldeak, aztertu egiten dituzte, hausnartu egiten dute zer nolako bideak dauden hor, edo bertzenaz, pues bueno, eske ni gogoan dut, orai dela 20 urte edo, izan genuen ere bertzen movida bat Irakeko gerraren aurka. Eta joder, animeleko manifak izan ziren estatu guzian. Ondoko astean, etxizen hau, etxizen la llave de todas las llaves, telebistakoak ja utzi zuten gaia bazterrean, prensak, ez zuen gehiago ipamenik egin, eta arrelako movimendu ikeragarria biegunez desagertu zen. Eta ni beldur dut ere orai, momentu batean, non arazoa dauden bertzealde batetik ikusiz, Europasten dela, gerra deneta daude, ez dizer, bertze despiste bat egiteko, eta jendeari norapaitere lasaitasuna emateko, ez aldiren horrelako zerbait ere antolatzen. Ez du erra nahi, jendi ez dela mugitzen da eta txalotzeko da. Baina zen olako ondorioak izaten aldituen eta zen ola segituko duten aurrera, ez dago ziurtatua edo hau propaganda mundutxo bat da edo hoi dena kusi beharra da eta denborak errango gaitu. Eta horretaz gain, orain ere Francoren exhumazio honi buruz ari da nahiko hitz egiten? Ere. Bueno, pues hemen bizizu, lehenbiziko gauza bat ikusi behar dugu. Nafarroan horrelako arazoa konpondu genuen. Gauetik goizera, inolako arazorik gabe, eta pumpa, 4 egunez. Hemen, orai dela urte terdi erantzuten hilebeteat ezkenduko zutela, oraindik ez dago kendua, eta gainera bertze gauza bat, eta hau da nik uste dut importantena. Azken finean 4 ez dur dire hor, eta bueno, diktadore batenak eta horiek egon behar dute, egon beharko luketek, bide bazterretan beraiek bertzeak jarri dituzten moduan. Baina horre ere badago bertze arazo bat. Beti gure sasi politika o sasi demokrazia duten erabiltzen dugun bertze tresnak. Francoren familia Krispainak eta bi ebatzi ditu. Animeleko dirutza dituzte denak ebatsiak. Horren inguruan ez da hitzik erten. Horai, Suekoak hain demokratak eta beraiek hain ez da izer izenak eta ez da izer, zertako ez da hasten orai aztertzen meirasko gaztelua eta gainera kontasun guztiak nola eskuratua dituzen zuek, porque eguneroko lanarekin ez, eta guazen hori dena ikustera, guazen hori dena aztertzera, ez. Eta nik uste dut oraikoan beldur zirela, hortik hasiko zirela, eta hortaz batu dutela hau pixketere pantaila bezala, bertzera ez iristeko. Espero dut, mugimendu sozialak eta, untez konturatuko direla, eta segituko dutela ere planteatzen borroka, horren horiek ebatsitako guzia eskuratzeko mundu bat sortuko dugula, edo giro bat sortuko dela horrelako aurrera pausoak emateko. Eta gero, hemen, hurbilago etorriz, Nafarroan, eta mankomunitateko... Bai, Iruña Herriko mankomunitatea oso tresna importantea da, organismo oso garrantzitsua, oso. Nafarroko bigarren aurrekontua,
eta gero, bueno, zerbitzu oso garrantzitsuak ematen dituena, ura, zaborrak, garraioa, eta, bueno, hor gertatu da, gertatzen ari dena legealde honen hasieran, ez? Non, bueno, eskuina, gelditu da, bueno, UPN eta beren inguruko eskuinekoak gelditu diren nolabait podere administrazioetatik eta kanpo, eta horrek ondorio batzuk ekartzen ditu, eta, bueno, hauetxe diren ondorioak, beraiek uste, bueno, hemen bertze gauza bat ere azpimarratzeko dago, eta izan da Bilduren duintasuna. Bertze hitzik ez da erabiltzeneko den, baina hau behintzat bai, errantzuen hauteskundetan beraiek bedena egingo zutela eskuina desagertzeko alde guztietaik, eta naiz eta errotik ordaindu behar edo fuerte ordaindu behar, baina mantentzen ari da errandakoa eta gainerez markare mantentzen, baizik eta zafretako gogorrak ematen eskuinari, nonta, bueno, gelditu den gobernutik kanpo, nonta orai ere mankomunitatea beraiek soek hor sartu zen muturra berriz ere eskuina imateko, zoeri berdin zaio nori, eskuina iman, berdin zaio, gero errain dute, bertze diskursoa egunen batzutan erranen dute, ez? Baina, eta hor ere diskursoak berdin zitzaien UPN-koak txinpantxi edo delako Etxeberria presidente izatea, nola, baina, hor ere, azpiko lan zora polit bat eginda, eta aurkeztu zenean independiente bat, zoeria gehiegi zitzaion horrire botoa ez ematea, eta zikera eskuina utzi dugu bazter mankomunitatik aparte, eta erakutsi dugu Nafarroan berze jendek ere kudeatu egiten alditugu hemengo instituzio guztiak, borondatea balin badago, orai tartean sartzen balin badira. Pues nik nahi dut senatari, porque orai jubilatzera noa, zahartuta gero, eta nahi dut holako astageriek ez, eta ez, orai trampa egin behar dut, hartutako akordioa ez da gizer, ez? Pues hoi gertatzen ari zena senataria nor aukeratu behar genuen, honor aukeratu behar zen Madrilera gateko, adostu ezagon, eta osartu zuen muturra, Koldo Martínez bera nahi zuela, eta ez zuri ez da okiu, zu sinatua duzu hau. Baina, hor, badago bertze inder bat, nahiz eta beraien deusgabe gelditu, baina neka hauen diez azken finean beraien programa segituz, duintasunez eta gainera, eskuina baztertuz, printzipio edo beraientzat gai importanteena izan dena ongi betez, eta hori ere gainera errana zuten hauteskunde kanpainan, eskuina beti baztertzen saiatuko zirela, eta orain arte, esperientzio bizitzen ari gara, eta zenbaitzuk ere oso pozik sentitzen gara, ikusiz eskuina zen olako orpe itxusia erakusten ari den azken egunotan. Eta bestalde ere, nola da, apezen, como... bai. Apez, nola esan, ez da idatera. Pederastia. Ez baina izena. Bueno, bai, horren inguruan. Pederastia inguruan, bai, hor zenbait... Komunikatu bat ez atera dute. Bai, arzapezpikoak atera du. Hori, arzapezpikoak. Bai, baina gertatzen dena da, lehenagotik zenbaitzuk, hoi pairatu zuten zenbaitzuk, arzapezpikoari eskutiz bat igorri zuten, ez zutera berekin egon. Eta hemengo arzapezpikoa militarra da, oso ausarta. Baina horrelako gaiekin eta hurbiletik jendeak tratatu behar dituenean, orduen tramposoa da, eta koldarra. Eta hemen egin dena, erantzuna egin die, ez duela, bera bere kabuz egingo duela, eta gainera gauza bat, harritu egin nahuena da, erraten dutela, horrelako zerbait non beraiek, apez batek horrelako berriren bat balin badu, salatu egin behar duela. Eta, orai pastu da hau oso gutxi ezaguna izan da, zergatik hau ere alik eta isilpen handienean pastu duten, izan da Gagoizko epaitegian izan da horre epaiketa bat, apez batena, eta horko bera jarritako salaketa baten ondorioz, eta gure irakurriz zerten duzu hemen dagoen salsa kristoina da, eta apezpikoa gainera izan da salsa horren nola betere garbitzailearik nagusia. Eta hor diru asko jolastu da tartean, oso gau iluna edo nahiko argia, imaginazioari pixket emanez geroz, edo logika erabiliz. Eta horren inguruan berak badaki, eta bera isildu egiten da, eta bera isildu egiten duena, erten die bertze isildu behar ez dutela, bertze izen nola baitere, irakurtsi nahizik, beraiek ere gai horietaz kezkatu egiten direla. Falsua da, zangotik bururaino arzapezpikoa eta gai honetan oraindik asko zera gehiago erraten ez zuten
epaiketa oigatik errandezaketa hau. Inolako arazoari azkenean epailea berare izitu ezegoen zenolako gaia zutena eta zenolako argudioak zituzten, baina nolapez bat ezaguna eta izen handia daukana zegoen tarteko, denak bertsaldera begiratu eta jazta. Nik hemendik salatu egiten dut, informazio egiten norbaiten balin badu gehiago jakin, aski ditu epaiketen testuak hartu eta hor ikusiko ditu, ez naski norbaitek asmatu duelako, edo novela bat edatzea duelako, epaiketa hortan errandakoak eta egindako guztiak eta erabakiak ere bai. Eta deigarriak direla, ez? Nahiko. Ez dakit zerbait gehiago hori buruz hitz egin bai, urriaren lehena, Katalunian egun berezi bezala ezagutzen dutela, zergatik bi urte egingo ditu referendua egin zenean, baina badago bertze data bat ere persona helduen eguna da. Eta ni horietako behinez, eta badugula manifa bat egun hortan antolatua, 12an atrako da Sarasate pasea lekutik, aldarrikatuz pentsio publikoak eta duinak persona guztientzat, eta konbidapena eginez, hau ikusten duten persona guztiei, persona guztiei gaina ez dut erten. Lehenik jubilatuei, baina persona guztiei ere, zerrengatik gaur lortuko duguna, bihar ere hor egon daiteke. Gaur gertatzen irabazten ez duguna, bihar ez dugu ziurtatua. Eta horrengatik, pentsioen arazoa, ez da jubilatuen arazoa, askotan ere jubilatuak gaudenen artean askok badugu duintasunezko jubilazio bat, edo bizitza xurra baino duina eramateko aukera badugu, eta baina ondotik heldu zaretenok izaten aldituzu hortei problemak ez, eta horregatik konbidapena da, jende guztiari batzuk gaurkoa den zerbait defendatzen dutelakoz, beraientzat gaurkoa den zerbait, eta bertzei bihar izango den zerbait aldarrikatzen dugulakotz. Oso ongi, mila esker. Bale, zuei, plazera bat izan da. Eta orai bertzea aukerte berri bat badugu, ja irauten den. Mila esker. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik, orain San Fermin txikitoko irudi batzuekin utziko zaituztegu, asteburuan grautatakoak, baina gu bihar itzuliko gara beste kontuekin. Mila esker eta bihar arte.